Kaixo, ongietorriak Poliedroa saioaren bigarren atal honetara. Edizio honetan izango ditugu 3 gonbidatu. Hasteko Iñaki San Andres, bera elako arduraduna da eta autobolaz glabista lan gatazkaren nondik norakoak ekarriko dizkigu ona, jakiteko une hauetan zertan dagoen prozedura osoa. Bestetik izango dugu ere Nerea Iglesias Lili. Nereak lan egiten du Aiaraldea ekintzen faktorian, zehazki kultura hildoan, eta parte hartu du Bruselan eta eskualdean egindako kultura, truke, elkarlan esperientzia bitxi honetan, Juju gruparekin. Eta azkenik Goiatz Urkijo izango dugu, Euskaraldiko arduradunetako bat, eta berak ekarriko dizkigu azken edizioaren emaitzen ondorioak. Besterik gabe, orain eurekin utziko zaituztegu, eta gogoratu YouTube plataforman ikusteko aukera duzuela, baina baita ere iVoox eta Spotify plataformetan aukera izango duzu ere entzuteko. Eta orain Iñaki San Andresekin hitz egingo dugu. Iñaki tamalez bizitatu behar du eskualdea bakarrik sekulako arazoak daudenean, kortatu zitzaigun Tubacexekin, eta orain bestelako lan gatazka daukagu eta elako arduradun gisa, ardurak hartu behar izan dituzu glabista autoglaseko arazo larri honetan, ez? Orduan, hasteko galdetu nahi dizut, nola dagoen berez prozedura konkurtsala, zein momentuz, etan da dago, ezta? Bai, bere momentuan irailaren bukaeran administradore konkurtsalak sartu egin eban ere bat, langile guztien kaleraketa eskatzen zuen, eta hor legediak aukera bat usten dizu, non eskatu alduzula beste enpresa batzuk, talde enpresa bat esaten dana, parte hartzea prozedura hortan, eta baita ere informazio eskakizuna. Zen hemen hasieratik ikusi duguna izan da, bai guardianek, bai parter taldeaek nahi zuten esan informazioa ez pasatzea, eta gu eskatu genuen hor legedi konkurtsalaren 174. Eta 175. Artikuluak usten dizu aukera eskatzeko bai enpresa batzuk parte hartzeko eta baita ere informazio eskaera. Eta orduan informazio eskaera dela eta epaitegiak erabaki duena izan da dana eten egitea, zen hor daude 30 eguneko badago 30 eguneko epea negoziatzeko, eta hori momentu hontan etenda dago informazio guztia jaso arte. Claro, hemen informazio hori eskatzen ari zarete, nolabait elak eta oroar langilek badaukatelako susmo bat, susmo handia gainera, autoglas glabistaren gainbehera, nolabait programatuta zegoela, ez? Alako trikimailu edo amarru finantzarioa izan dela, eta nolabait parter kapitalek hartu duela, hiltzailearen ardura, baina berez hori guztiaren egile intelektuala guardian izan dela, ez? Bai. Guk hori oso argi ikusten dugu eta hori dela eta eskatu dugu informazio guztia. Hemen zer gertatzen da, bere garaian 2012 bai guardianek erabaki zuen, edo erabaki bat, zeukan non langile asko kaleratu nahi zituen, eta batez sektore hau da, justo autogintzan dabilen sektorea. Hori txartu atera zitzaion, zeren greba mugabe bat luzatu zen, eta 50 egun greban egin ostean, akordio batera llegatu zen, non jendea gelditzen zala. Eta orduan, beraiek bilatu zuten zelan egin. Eta egin zuten izan zen, 2020an enpresa saldu zioten, inori ezer esan gabe, saldu zioten parter kapitali. Ez dugu aztu behar, parter kapital baita ere alkoan ibilitakoa dala, eta hor paitegiek esan dute egin zuten kausa bera egin zuten, alkoa erosten, eta egin zuten erosketa
zartu egin da zegoela, baita ere fraudulento izan zala, are gehiago, hor agertzen diren izen batzuk Interpol bilatuta daude. Eta, claro, saldu edo eman edo ordaindu zion guardianek Parter Kapitali hori aurrera emoteko edo berarekin gelditzeko. Apur bat, bere erantzunkizunak kentzen eta Parter Kapitali eman zion hau egiteko. Hor, ikusten duguna da, behar berrezkoa izan zala Parter egin dutena egiteko. Are gehiago, ja ikusten genuen orain dela urtebete hemen arazoak zeudela eta bai enpresari, autoglasi baita Parter taldeari eskatu genion informazio, lusatu genien informazio eskaera bat, non eskatzen genuena lehendabiziko gauza da zan zenolak, kontratua, beraien arteko kontratua. Zen, klaro, susmoa daukagu kontratu hori frauden egindakoa dala. Ea zenolako alokairua ordaintzen zuen. Autoglasek ze alokairua ordaintzen zion guardiani. Eta olako gauza batzuk eskatu genituen. Ez ziguten inolako kasurik egin. Gauza bera eskatu diogu administrario konkurtsalari, martxoaldean eskatu genion gauza bera. Ez digu ez eremon, berak esaten digunagatik, berak ez daukalako. Arrarua da, zeden batean, danak kudeatu behar duzuna eta ez daukazu iaia informaziorik. Eta hori bera, izan da, oin eskatu duguna erean, zeren gure susmoa da. Alde batetik, salmenta egin zanean, txarto egin zala, ez zen ordaindu hau eramateagatik, baizik eta gure susmoa da, kobratu egin zuela Parterrek autoglasekin gelditzeko. Jakin badakigu alokairua ez dela ordaindu inoiz, eta ez dugu astu behar guardian hornitzailea dela, eta ez dakigu zenbat ordaindu duen. Zeren konkurtsoa sartzen denean, jarri behar duzu zenolako akreedoreak dauden momentu hortan. Eta akreedorerik handiena, autoglaseko akreedorerik handiena, guardian bera zen. Eta gero, argindarra guardianek ematen zion baita ere autoglasi. Guk ikusten duguna da, artifizialki guardianek mantendu duela autoglas, bere errua saiesteko. Eta nolabait, guardianek eman dion azkenengo kolpea autoglasi, autoglas egun autoglas denari, izan da balizko salmenta bat SRS-ean ustea, ez? Bai, a ber, horre paitegian gertu zen erosle bat, eta erosle horrek egin zuena izan zen eskaintza bat egin. Claro, eskaintza hortan, berak eskatzen zuena zen, nik lurraldeekin gelditu nahi dut, zeren bestela, etorkizunean, hemen gerta daiteke, nik botatzea. Orduan, berak eskatzen zuen, baldintza batzupean, dinote beste baldintza batzuk zeuden, baina guztiak onartu egin ziren azken baten, eta gelditzen zen azkena, eta ematen zuen, hitz egin da zegoela, baina esen aurrera eraman, izan zen lurraldeen salmentarena. Eta hor, guardianek esan du ezetz. Ez du azaldu zer dela eta ezetz esan duen, zen gu elamodun, eta, guardianeko komiteak eskatu zuen bilera bat Guardian Europako arduradunekin, egon zen bilera hori, eta ez ziguten azaldu zer dela eta ez zuten saldu nahi. Orduan, oso arraroa iruditzen zaiguna da, geldituko direla lurralde industrial batzuekin, eta lurralde industrial horiekin ez da ezer egingo. Zen, nik ulertu aldot, esaten badute, gure enpresa guardian, ondo-ondoan daude, de hecho, lehen berdina, enpresa berbera zen, eta esango balukete, gu guardian haunditu nahi dugu, baina ez da beraien asmoa.
Orduan, ez dauka inolako, edo guk ez dugu lertzen zer dela eta egin nahi duten, eta guri ez digute esaten zer dela eta ez duten saldu nahi. Ze printzipioz ez dago inolako aukerarik lursail horiek bere ganatzeko, ez? Osea, nolabait blokeatu dute edozein... blokeatu dute, beraiek dira beraiek dira lurralde horien jabeak, baina blokeatu dute gaur egun dauden negoziaketetan. Zen, aukera egon badago. Guk bai ikusten dugu, de hecho, Eusko Jaurlaritzari orain dela pare bat aste, pasatu genion txosten bat, non guk eskatzen dugu, lehenengo eta behin, beraiek aldiren alegin guztiak egiteko, alde batetik, industria sailarekin egon ginen, alde batetik, industria saila direlako, eta bestetik, eske azken, 2020an eta 2021 bitartean, 2 milioi terdi eman diote autogolasi. Orduan, guztion dirua zaindu behar dala. Eta orduan, hori dala eta zuk aldiren alegin guztiak egin behar dituzu, hori berreskuratzeko edo zuk emondako diru hori zentsu batekin ematen zen. Lanpostoak mantentzeko, lanpostoak azteko, berrikuntza prozesuak ezartzeko, eta... Hori da. Orduan, diru publikoa bestu behar da. Horretaz gain zer esan genion Eusko Jaurlaritzari? Bai, Europako legedia, bai, estatu mailako legediak usten dizute zuk eskua sartzea. Ez errezen nahi dugu eskua sartzea horrekin. Gaude, ingurune baten, non ia bikoizten dau erkidegoko langabezi tasa, Europak esaten dizu arazo orokor bat dagoenean leku baten zuk inbertsioak egin ditzakezu eta gauzak egin ditzakezula, eta hori dela eta guk ikusten duguna da Eusko Jaurlaritzak hemen prozedura hortan sartu alda kapital moduan, jakin badakigu hori izango litzateke gaur egun Eusko Jaurlaritzak egiten duen diru publikoarekin egiten duenaren kontrakoa, zer egun egiten dutena da, dirua, enpresak diruaz josten dituzte, baina inolako ardurarik gabe, inolako babesi gabe, orduan, guk esaten dioguna da, bai, alde batetik, zu sartu kudeaketa hontan, sartu alzara, zorra duzu zentzu hontan, orduan sartu alzara, kudeatu enpresa, eta horretaz gain, lurraldeak espropiatu aldira. Orduan, egin behar diren gauza guztiak, hau aurrera emateko. Eta txosten bate bota genion, non hori jartzen zuen. Hori orain dela 2 aste, zehatu gara berriro beraiekin harremanetan jartzen, eta ez dute telefono hartzen. Baina bai entzun genuen Arabako diputatu batek zer esaten eban orain dela aste bat tapiku, 10 egun inguru. Eta esaten zuena zan, enpresa pribatu bada eta beraiek egin dezaketen nahi duten guztia. Gu ez gatoz bat. Pentsatzen dugu administrazioak gauzak egin behar dituela. Berez, gainera, azken aldian, Eusko Jaurlaritzak tresna oso eztabaidagarriak garatu ditu horretarako, ez? Pentsatu dezakegu adibidez tapia lege horretan, ez? Zeinak kentzen dioen udalei apoari lotutako zenbait tresnak, eurek erabakitako lursailak bere ganatzeko eta ez jabetzeko, eta suposatzen dut bide horretatik ere jotzen duzuela, ez? Bai, ikusten dugu beraiek industria saila eskumena beraiena dela, eta orduan eskumen hori dela eta aukerak daude egiteko, eta bai txostenean jartzen genuena izan zen zenbat sententzia daude Europa mailatik, hori aukera ematen dizula egiteko, eta orduan hori eskatzen genion.
alderdi berekoa den diputatu batek esan eban hau enpresa pribatua da eta enpresa pribatuekin ez direla sartuko. Orduan, beraien asmoa, gure ustez AJaren asmoa da jarraitzea enpresak diruz josten, baina inolako bermerik eta ez da kontrolik gabe. Eta hau apur bat, nolabait izateko egungo egoeran argazkitsu bat, baina zera, ikuspegi ekonomiko edo makroekonomiko horretatik arago, badaukagu langileen egoera, ez? Langileen egoera, zein da egun, egon dira espediente baten pean, orain beste egoera batean daude, gainera eten da prozedura, ez dakit ze zeru muga duten. Vale, a ber, langileak egon ziren ustailaren bukaeratik irailaren 30 arte, egon ziren ERTE baten pean, bai? Orduan, hori egin ostean, hor bukatu zen ERTEaren prozedura, eta momentu hortan administradore konkurtsalak sartu eban kaleraketen eskaera, osea, ere bat. Orduan, hortik aurrera, urriaren batetik aurrera, lanean daude. Bakau, lanean kakotxon artean. Zeren azkenean ikusten duguna da lanean daudela, baina ezin direla joan lanera. Osea, ez dago argindarik, ez daukate lan egiteko ezer. Orduan, daude lizentzia retribuida baten pean. Orduan, daude zorra sortzen, zorra hori zati baten ordainduko du fogazak, eta hor gaude, burrukatzen, hemen gure helburua da lanpostuak mantentzea. Eta hor gaude, orain itxaroten, zen paitegiak eman zigun sindikatu hoi 10 eguneko epea, berak ateratako autoa itzultzeko, Alemaniarraz itzultzeko, hori ja egin genuen, eta orain zain gaude, ea informazioa jasotzen dugun. Eta informazio horri esker, zein da zuen susmoen arabera eta legeak ematen dituen aukeren arabera, egin dezakezuena? Depende zen lokau informazioa den, baina guk pentsatzen dugun informazioa baldin bada, bertan bera utzi alda bere garaian egindako salmenta. Eta orduan, bertan bera gelditzen bada bere garaian egindako salmenta, guztiok guardian izango ginateke. Hori alde batetik gertatu alda. Bestetik, lehendabiziz lortu egin dugu, juridikoki, bai, guardian taldea, baita parter talde osoa, jokuan sartzea. Hau da, epaileak ikusi egin dau, talde modukoa, edo talde bat dala, autogolaserekiko. Hau da, epaileak ikusi duena izan da, aukerak daudela guztio enpresa bat izateko. Alde horretatik, eskatu da, beraiek prozeduran egotea, eta gero bestetik, baita ere, eskatu den informazioa eman behar digute. Orduan, behin informazioa jasotzen dugunean, gure susmoak egia bihurtzen badira, hemen guardianek zer ikusi asko izango du, eta parter be, zeren bata bestearekiko ez da ulertzen. Osea, parter beharrezkoa izan zen, guardianek nahi zuena egiteko. Pantalla bat izan da, baina pantalla bezala ere baditu bere ardura. Erantzunkizunak dituzte biek. Orduan, elak edo langile batzordeak mai gainean jartzen dituen 3 konponbideak, nolabait laburbiltzearren dira, edo akordio bat, prozedura irekita dago eta akordiorako tartea dago, edo... Akordio bat lanpostuak mantentzeko. Bai, lanpostuak mantentzeko, jakina. Guardian barruan geratzea, epaitegira jotzea guardian barruan geratzeko enpresa, edo, suposten dut, beste 3. aukera hori dela, mobilizazioa Eusko Jaurlaritzarekiko ardurak arditzan enpresa honetan. Bai, eske 3 aukera horiek daude. Eusko Jaurlaritzak aukera ditu eskua sartzeko, eta egin duena baino gehiago eskatzen diogu.
Honena izango litzateke, bueno, guardian saltzaile moduan eta baita bestea erosle moduan akordio batera llegatzea eta dana ekainean ematen zuen modutan jarraitzeko eta bestela baitekira joko genuke guardiaren ardura eskatzen eta langileak guardianen gelditzeko edo dinot, guardianen ardura eskatu. Guardianek erabaki dezan, zein den urrengo urratz. Bai, eta gero, beste momentu baten aurkituko gara, eta zenolako erabakiak hartzen dituzte. Bertu Iñaki, mil esker apur bat, gaur egun, Aiaraldean, ikusten dute, indarrean dagoen lan gatazkari garrantzitsuena, gogoratu behar dugu, ia 200 langile direla, eta, 200 langile eskualde honetan asko direla, berez Tubacexen kaleratu behar ziren baino nabarmen gehiago. Orduan, asko luzatu denez prozedura hau. Apur bat zaila da guretzat jarraitzea egunean ze gertatzen den, orduan mil esker hau guztia argitzeagatik, eta espero dugu urrengo bizita arrazoia alaiagoen ondorioz izatea. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen erarte. Bueno, eta orain, faktoria eta Aiaraldearen nazioarteko esperientziari buruz mintzatzeko, hemen daukagu Nere Iglesias. Nere Iglesiasek eraman du, Aiaraldean nolabait mamitutako proiektu bat, Bruselara, eta, azteko, azalduko digu apur bat zer izan den Juju proiektua, agian norbaitek ez daki oraindik zer egin zenuten, eta, apur bat irudi hori izateko Bruselara bidaiatu baino lehen. Juju irrintzi proiektua bada Flandriako, Bruselaseko de Juju Group taldea eta Aiaraldeko 10 irrintzilariek elkarrekin egin duten sormen lan proiektu bat. De Juju Group 2014tik begirada artistiko batetik munduko irrintziak ikertzen ditu eta soinu performanceak, ahots performanceak sortzen ditu. Orduan jankintza hori Aiaraldeara ekarri du eta irrintzilariekin martxan jarri du sormen prozesu baten bitartez eta horren emaitza izan da sortu dugun ahots performance bat Juju Grupoko kideak eta Aiaraldeko hainbat irrintzilarik. Eta horretarako lehenik eta baina egin zenituzten saio batzuk hemen, faktorian bertan, eta azaro hasieran joan zineten Bruselara, kontatuko diguzu apurtxo bat zenolako abentura izan da Bruselakoa? Bruselasen egon gara hori azaroaren 3tik 6, ostiral batetik astelehen batera, eta gauza asko egiteko tarta izan dugu, eta batez ere, Juju Grupekin daukagun harremana sendotzeko aukera izan dugu, eta horretaz gain, publiko berri batekin, hain zuzen Bruselasekoa eta berezekoarekin, gure lana zaretzeko aukera izan dugu, eta hortaz berain erreakzioak ezagutu, eta beran irrintzia eta gure lana zer nolako inpaktua zeukan aztertu, eta ikusi. Eta Bruselan zein izan da zuen agenda? Bruselasen gure agenda izan zen ostiralean iritzi gauez, gure bi etorri ziren aeroportura, eta joan ginen Luisak lan egiten zuen zentro sozial batera kuskusa jatera da nok elkarrekin. Luisa de Juju Grupeko kide bat da. Urrengo gunean, azaroak 4 eta larun bata, goizean joan ginen New Polyphonies taldearen ensaio tokira, han New Folliesen espazio tokian de Juju Group entsaioak egiten ditu. Orduan joan ginen bertara entsaio bat egitera goizez, eta han hainbat esperimentazio egitera, bai erekin barron eta bai erekin kanpoan. Eta gero ja arratsaldean dedikatu ginen gehiago pixkat turra egitera Bruselasetik. Eta, Gran Plazen ere bai irrintzilario ginen momentu horretan soilik, eta baita ere gure esperimentazioak egin genituen Gran Plazen erdigunean, eta hortik baita ere kale jira baten abiatu genuen panderoarekin, trikiarekin eta horrela gure artean. Zean, esan dakoagatik, oso ohikoa da ez, jendeak egitea kale jira bat papatean, eta holandei aldi berezirik egon gabe, ez? Kale jira asko goten dira, adibidez gu joan ginenean, bazen
a raíz del Día de los Muertos, arimen gau, baina Bruselaseko formatuan, daude kalejira asko. Baina egia esan da, egin genituen kalejira informal asko gune genuelako eta jendearen erreakzioak ziren bitziak, tipo, hauek zertan da biz, Baina, bueno, taldekoak batek adarra jotzen du, bestea triki eraman zuen, bestea panderoa, orduan, gogoak genituenean, musika instrumentuak atera eta kantatzen genituen hemengo kantuak eta inori baimenik eskatu gabe eta arazori gabe eta jende asko gustorago entzuten, ez? Eta, bueno, berez, nolakoa izan zen zuek prestatutako performantza, zertan datza egindako lan hori, non egin zenuten? Faktorian, aurkeztu genuen pieza bat, hotz performance bat, eta egin genuena izan zen Anberezen egin genuen estena, oholtzaratze horretan egin genuen horren moldaketa bat. Orduan, larun bateko saioan adostu genuen nola izango zen moldaketa hori, eta horretarako nola baitere performantza osatzen da parte ezberdinetatik, ez? Eta bakoitza dauka izen bat. Batzuk bat da Paris Beginning, beste bat da galdera erantzuna, beste bat da taldeka egitea ez dakiz zer. Orduan gu ditugu ezagutzen ditugun nolabait partitura zati txikiak, baina partiturak gu sortuta simboloak eta dana, orduan berreskuratu genituen simbolo horiek eta esan gomen lehenengo A partea horrela da, B partea horrela da, C partea horrela da, eta gero gulan egiten dugu espazio osoetan zehar, ez gara oholtza baten gainean soilik jartzen, baizik eta espazio osoaren sonoritatea esploratzen dugu. Orduan, zeuden 3 talde motak, ez? Batzuk ziren gehiago basoan, beste batzuk atzeko partean, eta beste batzuk beste parte batean. Orduan hor, genekien bakoitzan, zen multzotan ginen, eta multzoaren arabera baita ere, A, B, C parte horiek nola egin behar genituen. Eta nola ginen Euskal Herrian, baino pizka jende gutxiago, egin genuen hemengoaren variazio txiki bat, gauza batzuk moldatuta. Eta nolako izan zen publikoaren edo joiu gruparen erantzuna edo nola bizen zuten? Beraie oso interesgarri egiten zaie gure irrintziaren bukaera. Osea, lo que es irrintziaren prozesua, más o menos sonoritatea identifikatzen dute han egiten diren irrintzi batzuekin edo munduan egiten edo entzunak diren irrintzi batzuekin. Baina bai jende asko galdetzen zigu zergaitik amaiera hori, ez? Ematen genuela sorginak edo baikuitzez esaten ziguten asko, sorginak ematen genuela. Eta bai jendea dirutu ziren kristolako potentzia zuten garrasiak zirela, eta bai jendea torgaratzen zen como oso en plan, honi nondi katera da, eta nola egin duzu, eta galdetzen zuten hori, zergaitik ezaugarritzen zen, hasiera, igoera, eta gero bukara horrekin, ez? Eta gero antzestu genuen, egin genuenean performancea, egin genuen gutxi gora bera 100 pertsonentzat, baina gehienak ziren familiak, ez? Eta umetzoak zeuden super harrituta, en plan, berain familien ondoan, en plan, hau zer da, baina aldi berean kuriositate askorekin, ez? Eta gero, pieza bukatzen da adarrarekin, adarraren soinuarekin, eta gero ume asko adibilizinen adarra jotzen, ezagutzen instrumentua, eta orduan gero sortu zen solasaldi bat, jendeak zituen galderei erantzun baten bateko, edo azaltzeko nondi gatozen, nortzuk garen. Eta dibezein txuk izan ziren galdera errepikatuenak edo deigarrienak? Hori, errepikatuena hori, zergaitik gure kadentzia dugu gure irrintziren bukaeran bukatzen da zergaitik horrela bukatzen da irrintzi bat. Eta, klaro, gure erantzunak ziren, plan, horrelakoa dira, porque, klaro, ez dakigu zehazki zergaitik bere garaian irrintzian, izaera horri edo modu sonoro hori hartu zuen. Hori, gero ean ongoak ginen, eta gero jende bat igual galdetzen zu, nola ikasi dugun hori, edo nola sortu du juiurekin elkarlan bat, edo, nola ateratzen, tripetako setokitatik ateratzen dugu beste soinu eta nola, Eta gero, juiu grupek ez dakite nola baloratu duen esperientzia, zeberez, printzipioz, hasieran, Aiaraldeko ordezkaritza txikiagoa izan behar zen, baina gero, zuen artean, nolabait, adostu zenuten,
ez alik eta jende gehien joatea, baina nahi zuen jende guztiek izatea aukera joateko, ez? Zuen artean antolatuta. Eta ez dakit hori noizbait gertatu zaion Juju Grupi, nola baloratu duten, gauza idiosinkratiko baten moduan interpretatu duten. Ez que Juju Grupekoek egin izan dute horrelako esperientziak aurretik, Parisen, Israelen eta Berlinen, eta da lehenengo aldia lan egiten dutela jatorri kultural ezberdin eta identitate kultural berdina daukaten pertsona batzuekin lanean. Orduan bereintzat izan da esperientzia bitzi horregaitik. Saldez aurretik beste metropoli batzuetan bazituzten horrelako esperientziak eginak, baina lehenengo alde izan da hori bereintzat izan gara oso hartalde, ez? Osa, harritu dira zelako, kultura berdinikoak izatea eta identitate ainargi bat elkarbanatzean, zelako indarra izan duen taldea, ez? Eta, hasieran bai irutu zitzaien asko joaten ginela, baina gero egia esan da, deno jarri dugu borontate hola gure aldetik, gauzak kuadratzeko eta gauzak aurrera ateratzeko eta oso ondo joan da. Egia da, eskenean ezberdintasun kultural batzu daudela, eta igual gu gaurela oso tropa, kuadrilla, handi bat, toki batetik batera mugitzekoa, eta adibidez Bruselasen igual dira gehiago talde txikietan mugitzekoa, baina Juju Grupentzat hori ez da izan arazoa edo oztopoa. Aldiz igual beste toki batzutan igual jatera zini joan, eta jende beratzen zizun nolan, como zerete konturatzen ari, baina beste lan bere ekin ondo. Eta zein eskarmentu ekarri duzu Bruselatik? Zertan aberastu zarete, aldi honetan, zer ekartzen duzue, edo zer ikusi duzuean islatuta? Ez da, guretzat, nik uste dut barneteki bat bezala esan dela, orduan nolabait ere besteak asko, taldea sortzeko, sendotzeko, gehiago elkarra ezagutzeko kristolako aitzaki izan da. Eta nik uste dut irrintzilarien saretzea indartzeko aitzaki oso bat izan dela. Eta gero, ekarri dugun handik da, azkenean ikasi dugula modu bat, irrintzia egiten ikasteko edo workshop bat, dinamizatzeko modu bat. Orduan, eman digute Juju Grupekoak erreminta bat, momentu batean, gu talde bezala erabakitzen baldin badugu funtzionatzea, dakigula nola estrukturatu behar dugun guren saio bat, edo baldin bagoaz ikastetxe batera demagun gazteekin egitera tailer bat, badaukagula workshop bat osatzearen tresnak eta metodologiak eta dinamikak. Orduan, eman digute dinamikak, eman digute irrintzia ulertzeko modu berri bat, aldez aurretik ez genuen ulertzen irrintzia sormen tresna bezala. Eta orain bertan kristolako hautzaren lanketa egin dugu eta sormen tresna bat da. Orduan sortzeko tresnari eman digute eta piezak nola sortu ditzazkegun, base simbologia motarabili ditzazkegun, gauzak nola izendatu ditzazkegun. Orduan, hori, talde bezala aurrera egiteko aukera eman digute eta tresnak mahai gainean jarri. Eta gero Juju Grupen irrintzi motari dagokionez, zuen kasuan nola irakurri zenuten, oso ezberdina zen, harreman asko edo gutxi ikusten zenuten hemengo irrintziarekin alderatuta. Ez da, nik sentitu da etengabean izan dela kristolako errespetuzko giroa, eta nola baitere ezberbala den konexio bat egon dela hasieratik bakarrik dana genekilako irrintzi bat botatzen. Orduan, hor sortu da automatikoki errespetu, miresmen, interes bat, eta arreta asko beste errintzikiko. Eta bai jarri dugula arreta berezi bat irrintzi bakoitzean nolakoa den ulertzean, baina ez da izan igual irrintzi bakoitzen horren, ez gehiago ikertu bakoitzan nolakoa den, edo nola sonatzen duen, edo zertaz zergaitik ezagarritzen den. Bai, nik uste azkenean antzekoak zirela, danak zituztela puntu komunak, ez? Baina gero kuriosoa, porque igual anisak botatzen zuen asko beti eskua horrela, gure taldeko batek baita ere egiten zuen horrela, ikasi zuelako gorbeian botatzen irrintzia, eta orduan iristeko irrintzia iritzi behar zentokira egiten zuen horrela amplifikatzeko soinua. Gero bai, konturatzen zara detailetaz. Eta esperientzia honen ostean, honek izango du jarraipena, zuen artean, Juju Grupekin, edo esperientzia polit bat. Eta esperientzia polit gisa geratuko da,
zein izango da, ze fruitu emango ditu honek? Lehenengo eta behin, orain pixkat atzeden txiki bat hartuko dugu, hori, Bruseleseko bidez zehar joan gara testigantza jasotzen, kide guztiak, eta grabatzen esperientzia. Orduan hortik nahi dugu ekoiztu, laburmetrai txiki bat, gure esperientzia ezagutzera emateko. Ondoren, abenduaren 3an geratuak gara, indabada baten pixkat ebaluatzeko esperientzia eta proiektua, eta norabidetzeko. Ze taldeak gogo asko ditu, jarraitzeko gauzak egiten, eta performantzak sortu eta horrela, orduan egun horretan bilduko gara, ikusteko 2023an aber zerbait egin nahi dugun, eta 2024an nola forma emango diogun. Baina egia esan da gogo asko daude, talde bezala funtzionatzen jarraitzeko, batzuk igual interesaukate transmisioen egitea belanaldi berri irrintziena, beste batzuk ikusentzunezko bat grabatu, daude horri ideia ezberdinak. Orduan abenduaren 3an batuko gara, esperientzia honek ekarri diguna jaso, eta helburu berria jarriko dizkiogu proiektuari, baina ziur aski funtzionatuko dugu talde bat bezala, eta kontu ezberdinak joango gara egiten. Eta deiu grupekin jarraitzeko asmoa dago, eta zirri burratu, hotako gunen baten zoom bat egingo dugu, eta adostuko dugu nola egin. U-Group taldean daude artista asko, freelance asko, eta jende asko gauza ezberdinak dakizkiela. Orduan bai da horren urten asmoa Bruselas, Basque Country, lankidetza kultural hori mantendu, eta igual mantenten da U-Grouperekin, edo igual mantentzen da artista konkretu batekin U-Groupekoa dakila egiten ez dakiz zer, eta interesa duela ez dakiz zer, eta gainera jask ezagutzen dute jaraldea. Orduan asko zerra ezago izango da lankidetzan proiektu bat sortzea zen medioa ezagutzen dute. Eta gero zuen taldeari dagokionez oso anitza da, ez? Ez da bat ere uniformea, ez da? Ez, gure taldean oraintze bertan 11 gara, eta hori, bi Amurriokoak, Arakaldoko bat, Laudioko 2, Luiandoko 2, Artzenigako beste bat, Orozkoko beste pare bat, gero beste bat, bezakit esan duen Arakaldo, herri ezberdinetakoak, baiara sokoak, gazteena 25 urteko mutil bat eta bakarra, ze normalean, lotzen da irrintzaren praktika emakumeei, baina ia da baudela irrintzilari mutilak, gure kasuan Ander, eta baita ere Orozkon dago beste bat, irrintzita pelketan 2. geratu zena Ieltzu, orduan badaude ere. Eta gero Andra nagusiena 77 urte. Orduan hori, eta oso identitate diferenteak daude taldean, eta hori benetan Bruselasen eta proiektu zehar hasieratik ikaragarri izan da nola hain jende ezberdina, ze ondo elkarbizi dugun, eta zelako maitasuna eta presioa, ez? Eta bestearen gaitasunak beti ongietorriak ziren, ez? Gauza arrarona ere ongietorria zen eta respetutik jasota. Orduan sentitut oso espazio errespetuzkoa, horizontala, non jende ezberdina garatu izan da, bakoitza den tokitik, eta non elkartrueke asko egin ditugun, ez? Eta hori, nagusien 77, gazten 25, gero bitarten 27ko bat, gero bestetik 40 inguruko beste pare batzuk, eta, bakoitza batek rock talde batean jotzen du, bestea bere euskal dantzak bere aizialdian, besteak irakaslea da, bestea ceramista, oso talde ezberdina, bai. Baina, badirudi, orduan, laster, esperientzia honen berri emateko dokumentaltxo bat izango dugula, eta, espero dugu faktorian bertan estreinatzea, eta espero dugu, esperientzia honen jarripena egitea ere aiaraldean. Mil esker Nerea. Mil esker, Aitor, gustu bat. Azken asteotan euskara, polemika eta eztabaida politikoa eta judizialaren erdian egonda, eta orain, apur bat gune horretatik ateratzeko eta euskarari buruz modu eraikitzailean mintzatzeko, gurekin Goiatz Urkijo daukagu. Goiatz, euskaraldiaren koordinatzailea da, eta berriki, hitz egin duzue, aipatu duzue, zabaldu duzue edabidetan, azkenengo euskaraldiko edizioari buruzko ikerketa egin duzuela, eta, emaitza positiboak azaleratu dituzuela, ezta?
Bai, hori da, Euskaraldiaren lehenengo ediziotik, 2018tik, garrantzitsua iruditu zitzaigun, ez? Ariketaren eragina ezagutzeko, ikerketa abiatzea, lehenengo eta bigarren ediziokoak, ediziotan egin bezala, hirugarrenean ere ikerketa abiatu genuen, SIADeko enpresak gidatuta, eta, ikerketak hiru atal nagusi edo 3 fasetan eginda, ez? Lehenik eta behin parte hartzaileok inkesta bat jaso genuen Euskaraldia aurretik, gure hizkuntza ohituren inguruko hausnarketa egin genezan, bigarren inkesta jaso genuen ariketa garaian, Euskaraldia garaian, eta hirugarren inkesta jaso genuen Euskaraldia amaitu eta 2-3 hilabetera, ez? Orduan, 3 fase hoietako datuak ikusita, ezagutu dugu ez, Euskaraldiak ze eragin izan duen parte hartzaileongan, norbanakoengan eta entitateengan. Eta maitza, aipatu bezala, nolabait, positiboa izan da, ez? Jendeak areagotu du bere erabilera, eta luzatu da apur bat eragin hori, ez da? Hori da, guk Euskaraldia amaitutakoan egin genuen balorazioan, sentitzen genuen, Euskaraldia jendartean egonkortuta zegoela, normalizatuta zegoela, ez finkatuta zegoela nolabait, eta 3. edizioaren ikerketak hori baieztatu digu, ez? Alde batetik jendeak ezagutzen duela, ariketa, eta gainera ezagutzen duela lehenengo ediziotik, ez? 85,2 aitortu duelako, horixe, ez? Euskaraldia ezagutzen duela 2018tik. Horrez gain ere, eta rolen inguruan galdetuta, ikusi dugu hau bizita belarri prerrolak, ondo ulertzen direla, ez? Parte hartzaileen 60% inguru, 11-15 egun horietan, ariketa bitartean, hizkuntza ohituretan izango dugun portaerekin lotzen dituelako, ez? Eta ez horren beste gaitasunarekin, orduan, hori ere datu esanguratsua da, eta amaitzeko ere arigunen funtzionamendua ere ondo ulertu dela baieztatu digu ariketak. Eta benetan azpimarratzeko datua izan da, ez? 3. ediziokoa parte hartzaileen 2 herenek intentsitate handiagoan edo txikiagoan bere hizkuntza ohiturak aldatu dituela, eta euskara gehiago erabili duela, eta guretzako hori oso datu garrantzitsua da, ez? 2 herenek hizkuntza ohiturak aldatu dituela. Eta horrez gain gainera, jende gehienak ere azaldu du prest egongo litzatekeela berriro Euskaralira batzeko eta gauza bera egiteko, ezta? Hori da, bai norbanakoen aldetik eta baita entitateen aldetik ere, prestutasun hori bai jaso dugula, ez? Hurrengo ediziotan parte hartzeko prestutasun hori. Eta hori ere ez, datu garrantzitsua da, jendea prest dagoelako, ez? Bere hizkuntza ohiturak aldatzeko, badakigu eta ikerketak ere adierazi digu, ez? Zaila dela, eta hori barneratuta daukagula, hizkuntza ohiturak aldatzea zaila dela, baina egiten ditugula ahaleginak eta gainera eragina daukala, ez? Gure hizkuntza ohituretan ariketak, baina aldi berean ere 3. edizioan batez ere, bai parte hartzaileek adierazi digutela, intentsitate txikiagoan, ez? Edo parte hartu dutela, giroa, ez dela lehenengo ediziokoan izan bezala, hori argi dago, eta agian aldaketa behar duela ariketak, ez? Edo berrikuntza behar duela ariketak, jendartean eragiteko eta motivazio hori berriro ere pizteko. Agian hori da, lehen aipatu duzu, nolabait egonkortu dela ekimena gizartean, agian horrek jadanik ez du zirrara bera sortzen, eta horri buruz hausnartzeko ere mintegia egin duzu, ez? Ikerketa aurkeztuta gero, batu zaret, ez dakit zein eragilek egin duzuen hausnarketa hori, ez dakit momentuz zer azaldu dezakezuen ondorio, lortutako ondorioi buruz? Bai, mintegi egin genuen larun batean, Bilboko Euskaldunan, baina horren aurretik, ikerketaren datuak jaso aurretik ere, leku ezberdinetatik ez jaso genuen horixe, ez? Berrikuntza beharra, aldaketa beharra, Euskaraldian, eta ekarpen horri edo heltzeko gogo eta prozesu sakon bat burutu genuen 3. edizioa amaitutakoan, Euskaralditik gertu eta urrunago dauden eragile ezberdinekin egin dugu, entitateekin, Euskara elkarteekin, Euskaraldia batzordean parte hartzen duten norbanakoekin,
Euskaraldian bakarrik parte hartzen duten norbanakoekin, erakunde publikoekin, euskaigintzako eragileekin, bueno, gogo eta egin genuen, 30 bileratik gora egin ditugu, horixe ez, eragile ezberdinekin, eta gogo eta prozesu horren emaitzak erakutzita, ikerketako emaitzak ere erakutzitakoekin mintegia egin genuen larun batean, eta apur bat, mintegi horren helburua izan zen, ariketa ez, hobetzeko edo eraginkorra egiteko, hausnarketa egitea elkarrekin, ez? Eta, momentuz ideia asko jaso genituen, eta, horiek liseritzen ari gara, eta apur bat, 4. edizioari begira, horiek zelan ariketan jaso pentsatzen. Esan dezakeguna da, 4. edizio egongo dela, ez? Egongo da, bai. Eta ez dakite aipatu zenuten ere, ikerketa horretan, nolabait atera zela, agian norbanakoen parte hartzea apur bat murriztu zela, eta aldiz, erakundeena edo eragilena apur bat igo zela, ez? Ez dakit zein nora irakurtzen dituzuen datu hoiek, edo ondorioren bat atera duzuen horrekin? Bai, egia da norbanakoen parte hartzeak bera egin duela, 11% bera, baina hor bai fokoa jarri nahi dugula, zenbakiak ez, edo alderdi kuantitatibo horrek pisu handia daukala ariketan, ariketa masiboa delako ez, eta txapak ikustak laguntzen duelako, baina ezin dugu ahaztu 3 ediziotan 150.000 pertsonak baino gehiagok parte hartu dutela, eta batzutan datu hori azten zaigula eta handia dela ez, horren beste jende hizkuntza ohiturak aldatzen egotea. Eta entitateen kasuan aldiz, bai ikusi dugula hor handitu dela ez, beraien parte hartzea eta horri ere heldu nahi diogu, ez? Azkenean elkarrekin eta elkarrekin egin nahi dugulako ariketa, ez? Norbanakoak, baina baita ere entitateen babes hori jasota. Horretzen dugu orduan, urrengo euskaraldiari begira dana dagoela airean, ez? Apur bat, oraindik dagoela, jarri behar zuela zutabeak eta bat, baina zein da euskaraldiak zabaldu nahi duen mezua orain, fase honetan, oraindik, prestakuntza fase honetan, bai euskaradunei zein ekimenarekin bat egin nahi dutenei. Eraginkorra dela, ez? Egia da lana dakarrela, ez? Euskaraldi antolatzeak, bai koordinazio orokorretik, baina baita ere herrietan, ez? Ezin dugulako ahaztu, 100 batzorde sortzen direla, ez? Euskaraldi antolatzeko, eta hein handi batean horri esker, ez? Da euskaraldia horren masiboa eta eraginkorra. Orduan, horretan jarriko genuke momentu honetan fokoa, ez? 3. ikerketa datuak labetik atera berri, 4. pentsatzen, hori izango da gure helburuetako bat, ez? Euskaraldia masibo izaten jarraitzea eta eraginkor izaten jarraitzea, ez? Azkenean betidanik esan dugu euskaraldiak ez duela euskararen arazoa edo konponduko, ez? Eta aurrera pauso txiki askok bide handia, ez? Ekartzen digula eta horretan sinisten dugu euskaraldi asko beharko dira, ez? Hizkuntza ohituretan aldaketa hori egiteko eta euskara gehiago entzuteko, baina bide horretan lanean jarraituko dugula. Eta orduan mesua da, lanean jarraituko duzuela, ez da? Mil esker gurekin egotegatik, hausnarketa hau partekatzegatik, eta poliedro saioari dagokionez, urrengo astean zuen zain egongo gara berriro.